806 enpresek Bizkaiko Foru Aldundiak 2020 urtetik enpresen eta startupen eskura jarri duen Bizkaia aurrera mikromaileguak jaso dituzte. Koronavirusak eragindako osasun krisitik eratorritako ondorioei aurre egiteko. Guztira, 11,2 milioi euro eman dira mikrokredituetan eta bataz bestez zenbatekoa 14.000 eurokoa izan da. Seed Capital erakundearen mikrokredituak krisi garaietan tresna eraginkor gisa eta gure enpresa sarearentzako aliatu gisa frogatu dira berriro ere Bizkaiko Foru Aldundiaren hitzetan. Batez ere, enpresa txikientzat. Bizkaiko Foru Aldundian aliatu bat eta finantzaketarako tresna alternatibo azkar eta erraz bat aurki daiteke horrela. Ekonomia sustatzeko sailak 11 milioi euro baino gehiago eman ditu mikromailegu hauetan. Zero interes eta kostuko mailegu txikiak. Lurraldeko 800 enpresari baino gehiagori pandemiaren hilabete zail hauetan merkataritza ekoizpena eta antolaketa suspertzarekin loturiko gastuei aurre egiten lagundu dietenak. Kasuen 63 inguru zaurgarritzat jo diren enpresak izan dira. Jarduera ekonomikoan koronavirusaren eraginari aurre egiteko beste finantzaketa bide bat lortu ez duten enpresak. Mikrokredituak Seed Capital erakundaren bidez kudeatu dira. Ekonomia sustatzeko sailaren menpeko foru sozietatea izanik. 2 fasetan eman dira. Lehenengo fasean gehieneko zenbatekoa 7.500 eurokoa zen, bigarren fasean 15.000 eurora igo zen kredituaren gehieneko zenbatekoa. Eta 5-tik 10 enpresa eskatzaietan lan egiten zuten pertsonen kopurua. 2 fasetan, baldintzak berberak izan dira, maileguak gehienez 5 urteko antzinatasuna duten esparru teknologikoko startupei eta enpresa txikiei zuzentzen zaizkie. Horiek guztiek Bizkaian izan behar dute helbide fiskala. Eta maileguei esartzen zaizkien baldintza onuragarriak lurraldeko enpresen zerbitzura dagoen suspertzeko tresna egoki bilakatu dira. Sortu zenetik 2014an Seed Capital Bizkaia mikro guztira Bizkaiko 130 enpresa babestu ditu eta urte hauetan zehar 2,4 milioi euro inbertitu ditu horietan. Ainara Basurko ekonomia sustatzeko foru diputatuak eman ditu azalpenak. Seed Capitaleko mikrokredituak krisi garaian tresna eraginkorra direla erakutsi dute. Batez ere enpresa txikientzat. Enpresa hauek Bizkaiko Foru Aldundian aliatu bat eta finantzaketa tresna alternatibo azkar eta erraz bat aurkitu dute. Ekonomia sustatzeko sailak 11 milioi euro baino gehiago eman ditu mikromaileguetan. Zero interes eta kostuko mailegu txikiak lurraldeko 800 enpresa baino gehiagori merkataritza, ekoizpen eta antolaketaren arloetako suspertzearekin lotutako gastuei aurre egiten lagundu dutenak pandemiako hilabete zail hauetan. Kasuen 63an ere enpresa kalteberak izan dira. Hau da, enpresa horiek ez zuten beste finantzaketa biderei lortuko koronavirusak jarduera ekonomikoan duen eraginari aurre egiteko.